Garbi dau gabonak badatozela eta gabonak ailegauela, ez? Itzelesko bombardeoa jasoten dabiela umeak bai telebista aldetik, eta bai gero ailegetan dien txosten estiloko katalogo horretatik, ez? Orduan, bombardeak eta horren aurrean zerren genke? Igual, guraso moruan, ez? Neurri batzuk hartu genke, ez dakit, telebista orduen ikusteko ordu horrek gutxitu, bestela be onuragarria izango dana, igual katalogo horrek gure irizpideekin bat espaldin badatoz, igual saiestu umien eskuetara heltzeko, egongo dien neurri batzuk inaldoenak eta nolabait, bombardak eta hori aprutxo bat murriztu aldoena. Bestalde batetik interesantea izango da, gure baloriekin bat atozen jostailu dendetara joatia, edo jostailu kataloguak erakusti homiei, bestelako eredu batzuk eskaintzeko, ez? Eta nolabait, eurak daukien ilusio eta magia hori, hau da, olentzero eskatu bi erro horretan, ez? Bestelako eredu batzuk eskaintzie. Hor badaz, bi gauza kontutan hartu dira. Bata dela oso vulnerablia da numien ilusio eta magia hori, ez duela gura zapustu, ez? Inondik inora, eta bestalde batetik, jasotzen duen presiño mediatiko konsumo basati inungo hausnarketa bako hori zelan ekiditzen duen, ez? Orduan, nik uste dut, umien ulermen mailan arabera, modula ubiuela gure diskursua, baina umiei bebai, apurtxo bat, errealidadia zeinan erakutzi bihake hau da, ez da gitz, olentzerok ezin hau eskatutako dana ekarri. Hor badauko bakoitzak bere estrategiak hori apur bat bideratzeko, ez? Edo ikusi benetan umiakin, behitxu, eskatu dozu, panpin bat, baina daukutzu etxien 14 panpin. Benetan merezi hau harriro 15 eskatzea, umian ulermel mailan arabera, diskursoa modula genke, eta apurtxo bat, nik uste dut, errealidadian ezi bar ditugula, eta nola baitxu bebai, ez eskuan bebai ez, batzutan ezin da, eta ez da komeni, ez, eta hori ulertu arazi behar jaki umiei, beti be, importantia da, bere ulermen maila, eta bere ilusio hori zapustu barik, ze ez natorni hemen, ez, euren magia eta ilusio hori zapustera, eta nik uste dut hori aldoan enean, gabonako ospatzen den familietan, hori manten irubidala. Nik uste dut gabonetan eta urtean zehar umientzako opari edo jostailuak aukeratzerako orduan, garbi eukibioen irizpidia da, hau da, aukeratzen dugu jostailu hori arrakastatua izeteko, kontuten hartu bioela, azteko eta bain ume horren kontestua, ume horren testu ingurua. Hau da, ume horren adina, ume horren gustuak, ume horrek anaiarrebarik baete daukon edo ez, gurasoekin jolasten dauen edo ez, ero kanpo espazioan ibiltzen dan. Ordan, testu inguru hori ulertuta, eta bere gustuek eta biharrak kontutan hartuta, horrei erantzungotzen jostailu bat oparitzea izango litzake inteligentiena edo gakuena eta arrakastatzuena. Hortaz aparte dago, kopuruena, ez? Eta, kopuru eta tamaina, hemen askotan gertatzen da, ez? Gauza txikiak emoten da, buskerixa bat diela, ez? Eta, umiek, gabonetan batez be, jasotzen da, opari pila bat, larreiko orduan. Nik ustot, hor negozia hau inbedala batzutan familixan, eta ez dala perrexa, baina igual aukera bat izan lehike, oindela orte batzuk proposatzen zen ez, lau oparien teknika hori hau da. Aur batek gabonetan lau opari jasotzea gehienez be, lau eta ez 5. Eta lau horrein artean banatzen da, ez? Lehena izatea, benetan umeak eskatutako zerbait, ez? Berak eskatu baldin badago eraikuntza jolas bat, eraikuntza jolas bat. Beste bat izatea, umeak egunerokotasunean behar dauen zerbait. Bastakit, behar ditu negurako bota batzuk, edo udalekutan udan joateko lotarako sakua, edo pijama bat, bizitza errealean behar ditugun gauzak. Hirugarrena izango litzake irakurketaekin lotutako zerbait, liburu, komiki, adinan arabera ez dakit igual izan behar den e-book bat, ez dakit hor ja bakoitzak ikusiko dau, baina irakurketakin lotutako zerbait, eta beste bat izan daike guk uste duena benetan jolasakin lotuta edo jostaldi bat umiari ondo etorreko jakona. Berak eskatu dau panpin bat, baina dauko ez dakit zen bat, eta eskatu besteen bat gauza, eta guk bideratu aldugu bestelako eredu bat eskaintzen edo bestelako jolas aukera bat emunaz. Eta hor nik batzutan proposatzen dut 5. bat, dela izatea familiarako zerbait, familian erabiliko dugun zerbait. Izeleike jostailu bat, izeleike plan bat, izeleike, bestelako jarduera bat, baina zerbait familian egiteko izango dana. Ordan,
banatzen baldin baditugu opari horrei danak familien artean, hori dela saiena, nolabait neurtu genke, umian eskuetara, ez eltzia horren beste jostailu, horren beste material, eta benetan umiak, gero, etekin ataratia jostailu, eta benetan, ez izetia ez, jostailu bat hartu, beriala, zabaldu, eta hor aparkau, ez? Hau da, etekin atara eta disfrutetako. Bai, askotan hori itxutzen gara, jostailuen kolore, tamaina, presioakin, eta nik uste dut horrek batzutan itxubitxugula alde batera, eta benetan umian bihar horrei edo jolasteko zen horrei erantzun gotzan mate izela eskaini behar dut zauela. Batzutan, esan gurotzut, kartoizko kaja bat izan lehike arrakastatzuena, egurrezko enborritxurako pieza batzuk izan lehike arrakastatzuena, edo ez dakit ez, oreka lantzeko taula bat, ez? Eta guretako igual, helduan begi biztara, eta honekin zerritzen dago umiak, hau zertarako da, baina benetan umiak gai di horri etekin atarateko, eta askotan hori ez, igual itxi behar du alde batera gure pentsamentu hori, da, argi, kolore, tamaina handixena izango dela arrakastatzuena, eta pixkat aldarrekatu material simplia, eta gero igual askotan ez da biela bihar mate izala, igual bihar da jolasa ahalbidetzeko, bestelako material batzuk ez dienek izango jostailuak, ez? Igual behar daue kanpo espazioan jolasteko katiuska batzuk eta uretako traje bat. Orduan, ez egun besta kulpabilizau helduok gure burua, eske ez dotzatu oparitu jostailu handi bat, ez? Ahalbidetuko zau bere jolasa eta horrekin geratu gaitezen. Azken finean, umiak berez jolasteko batez bebide biena da jolaserako lagunak, jolaserako espazioak eta importantiena jolasteko denporia, ez? Gero eta denpora gutxio daukiela. Ordan askotan beti aldarrikatzen dagoena ez da, jostailurik onena, umiakin egongo da, beste ume edo heldu badala, ez? Ordan aldarrikatzen da hori, jostailurik onena pertsona garela, hau da. Ordan hoixe. Kontutan hartzea, jostailuako paritziaz gain, interesantea dela eskaintzea jolaserako denpora, espazio eta pertsonak.